bizitzako lehen urteak oso garrantzitsuak direla entzuten dut askotan. Badakizu ezer? Ni txikitako oroimen poli-polita ditut. Gogoan dut, mugitzeko eta salto egiteko leku izugarria genituela. Txirrista, rokodromoa, lasai egoteko ere akuariumera hurbiltzen nintzen. Bai, gogoan dut, kantu eta ipuinen bidez mundu berriak deskubritzen genituela. Horrelaxe ikasi nuen gauzazko egiteko gai naizela. Etxean bezala sentitzen nintzen. Urte hauetan, ikerketa ezberdinek erakutsi dute arkitekturak berebiziko garrantzi hartzen duela ikas prozesuetan. Arkitekturaren ikuspuntutik hezkuntza espazioetarako einan gerturaketa hontan eraldatu nahi izan da egiteko modu hori, ez? Askotan arkitekturatik ikuspuntu programatiko eta funtzional batetik egin izan dira eraldaketa gehientsuenak, eta kasu hontan argi zagonez arkitektura pedagogikoa izan behar zela eta horrek salto kualitatibo bat ematea eskatzen zagonez. Aintzakotzat hartuaz, bai egitasmo pedagogikoa, bai aurraren behar izan afektibo, kognitibo eta fisikoak, ez? Irakasle bezala eraldaketa prozesu honetan parte hartzea guretzat ere oso garrantzitsua da. Azken batean ikasle bakoitzaren beharretara egokitutako espazioak lortuko ditugulako. Etekina aterako diogu espazio bakoitzari eta gure ikasleen onena ateratzeko aukera emango digute. Guk bizi izan dugu hori haur hezkuntzan egindako eraldaketa arkitektonikoan. Eta orain, 6 urtetik gorakoekin tokatzen zaigu lan egitea. Azken hilabetetan lanean gabiltza profesional ezberdinekin eta arkitektoekin. Eta 1500 metrotik gorako espazioak eraberritu eta goxatuko ditugu gure ikasleak.